Bueno, Nafarroa garaian, azken hamarkadetan e, izan dugun eredu politiko, ekonomiko eta instituzionalak ondorio larriak ekarri dizkio Nafarroa indarteari. Horien artean guk bost e, nabarmentzen ditugu lendabizikoa krisi ekonomiko larria eta horretan e, oso gogoan daukagu krisi ekonomiko larri horren ondoriak pairetzen duten pertsona guztiak eta eta oso bereziki berrogeiten ez mila langabetu horiek. Bigarrena ustelkeria, irugarrena jakina Nafarroako kutsaren desagerpena, eta garapen ekonomikorako bere biziko garrantzia duten instituzioen desagerpena. E, laugarrena, Nafarroa garaiko gobernuaren ahultasuna, eta boskarrena, Madrileko inposaketak eta gure e, autogobernuaren aurkako e, inposaketa horiek. Uste dugu aldaketa garaia dela, Nafar jendarteak eskatzen ari digula guzioi erantzuk izunez jokatzea, eta akordioak lortzea, akordio zabalak eta akordio inkluyenteak lortzea, eta horretarako gaude hemen, eta horretarako Euskal Herria Bilduk aurkezten ditu aldaketarako oinarri hauek. Akordiotarako garaia da, Euskal Herria Bildutik onartzen dugu eta aldaketarako alternatik, E, eraiki behar den alternatiba prez gaude, eta hortarako e, luzamendu bat edo aplazamendu bat eten diogu geroa bairi eta ezker, ezker, ezkerda, ba hortan eta behar den pauzuak emateko akordio horretara iristeko. E, gure ustez e, akordi hori e, zaugarri batzuk e, izan beharko ditu, izan behar da zabala, zentzu horretan eh, aldaketaren alde agertu diren eh, alderdi eta koalizio politikoaz gain eragile sozialak ere eh, parte hartu beharko eh, lukete, izan beharko da integratzailea, inor ez da baztertu behar, eta aldaketaren alde dauden edo egon daitezken eh, eragile politiko sozial parte hartu behartu lukete, izan behar da ere eraikiltzailea, eta zentzu honetan e, eh, alternatibaren edukina izan behar da momentu honetan Nafar eskatzen e, e, diguna, izan behar da sendoa eta izan behar da ere irizmen luzekoa. Ez da egun e, baterako baizik eta alternatiba horrek behar duen garaia e, denbora eta e, luzamendurako izan beharko da. Proposatzen dugun akordioa, e, oinarri politiko batzuetan oinarritu behar da gure ustez, e, derrigorrezko agertu behar diren gaiak izango dira Nafarrako politika ekonomikoa. Gardentasuna, eh, kudeatzea eh, kudeak eta publikoan, ustelkeriari egiteko neurriak, oinarrizko eskubide sozialak, eskuntza, osasuna, izkuntz politika, lurralde Nafarroko estatus eh, politikoaz, Nafarroko instituzio zein erakunde publiko guztietan demokratizazioa, eta bake prozesua e, az, e, aiztintzako e, urratsak. Hori dira gure ustez, e, abordatu behar ditugun e, gaiak eta gure akordioa e, zabala, irekia da, guztion artean eraikitzeko e, alternatiba demokratikoa.